Kaixo lagunak, gu Aitor, Izar, Aimar eta Txabi gara, Aiaraldea komunikabideko kideak. 2013an argitaratu genuen lehenengo aldiz Aiaraldea hemen 15 garia eta geroztik 7 urte hauetan 152 zenbaki argitaratu ditugu 15ean behin eta milaka dira eskualdeko ikastetxeetan, garraio publikoan, saltokietan banatzen ditugun aleak. Hala ere, 2016tik eredu hau erabili dugu gure 15ekarian eta hemendik aurrera aldatu nahiko genuke. Eta honetarako bi gauza eskatu nahi dizkizuegu. Alde batetik, Aiaraldea 15ekariari buruz zuen iritziak, interesguneak eta barrak ezagutzeko osatu dugun galdetegi hau betetzea. Nahi baldin baduzue, zuen lagun, familia, ikaskide eta edonorekin partekatu dezakezue, guztion iritzia jasota nahi dugulako komunikabide honen papeleko euskarria ere diseinatzea. Eta bestetik, abenduaren 2an, ostegunean arratsaldeko 7etan, Aiaraldea Ekintzen Faktorian komunikabide kontseilua egingo dugu. Bilera berezi horretan landuko dugularik papeleko 15ekariak nolakoa izan behar duen. Datorren aste eta hilabeteak nahiko biziak izango dira gutxienez komunikabidean, eta zuek ere metamorfosi prozesu honen parte izatera gonbidatu nahi zaituztegu. Besterik gabe, bidean ikusiko garelakoan, jaso besarkada bat eta laster arte.